Lagunok, ezetz asmatu zer dagoen sartagin honen atzean. Ezer? Nola barruan? Ez, barruan ez, atzean. Barruan ez dago ezer. Begira. Amua irentsi duzue. Zartagin eta mailu hauen atzean dagoena gure gonbidatu berria da. Bidasoako erraldoien 3. partaidea. Kaldereroa. Horregaitik ekarri ditut tresna hauek, zuei pistatxoa emateko. Euskal Herriko hainbat jaietan parte hartzeaz gain, Donostiko kaldererotan ere ibili da zenbaitetan gure kalderera. Oraintxe etorriko da. Ikusiko duzue zeinen atsegina eta jatorra den. Kalderero, etorri favorez, kalderero!